Atxaldeon, seiak badia, ikasturte politiko berri ontako lehenengo plenuai emango jau hasiera. Betiko gaiekin, lehenengo uztaileko osoko bilkuran akta daukagun hartzeko, zaitoren inguruan zerbait badagon esateko, ados onartu ingo dugu orduan. Bigarren puntua, dekretuen berri ematea da, 1859 dekretu zenbakitik, 2224 dekretu zenbakira, beti bezala zerrenda pasa zaizu, ezagiz zarantzarik edo badagon dekreturen baten inguruan. Aurrea. Hirugarren gaira goaz, 2025erako ordenantza fiskalen aldaketa proposamena da, eta Oierrek azalduko dugu. Arratsaldeon, eta azken urtetako erabakiak edo irizpideak mantenduz, gobernu taldeak aurten ere KPIa igotzea proposatzen du tasen egoera orokorrean behintzat, 2,9%ko igoera da planteatzen duguna, eta urtero bezala badira tasa batzuk ez diranak igotzen, zenbaki borobilak eta dituzten horiek ez dira igotzen, baina orokorrean 2,9%ko igoera da planteatzen duguna. Tasa berri batzuk ere sartu dira, zehazki adinekoen alorreko tasa batzuk sartu dira, jarduera fisikoa eta kirola saileko ikastaroen bono malguko tasa ere sartu dugu, eta udal baratzen giltzen inguruko tasak sortu dira. Beste guztiak, aldundiak egindako egokitzapenen eta moldaketak izan dira, gure ordenantzetan haiek egindako igoera tekniko horiek edo islatzeko. Azpimarratu nahi nuke, ondasunik ezinen gaineko zergaren obarietan, bai erabaki dugula, 189ra igotzea bizigunen izena emanda dauden etxe bizitzen obaria. Ikusten dugulako etxe bizitza alokairu sozialera bideratzen duten jabe hauek egiten duten esfortzu hori saritu egin behar dela, eta horregatik 189ko obaria planteatzen dugu. Bestalde, aurten lege batek markatuta igoera nabarmen bat ere badator, eta hau da, hondakinen tasari dagokiona. Defizita deusesteko ibilbide bat markatu dugu, eta esan beharra daukagu talde politiko guztien artean saiatu garela adostasun batera iristen, eta lantzen igoera hau, eta bere emaitzak eman dituela, eta horrekin pozik gaude. Planteatzen dugun igoera, hasteko hondakinak eta lurzoru kutsatuak arautu eta ekonomia zirkularra bultzatzeko 7/2022 legea da, hau markatzen duna, eta 11. artikuluko 3. puntuak esaten duna da, hondakin bilketari dagokion zerbitzuak ezin duela defizitarioa izan. Hori dela eta 130ko igoera planteatzen dugu aurten, eta horre ikusten dena, oraingo datuek esaten dutena da, urrengo 2 urteetan ere, antzeko igoera bat planteatu beharko dugula, defizita zerora ekarri ahal izateko. Hoietxek ordenantzetan dauden aldaketa nabarmenenak. Eskerrik asko, Oier. Ingo dugu ronda iriki, pentsatze talderdi o talde guztik zerbait aipatuko duzuela, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bakarrik, arratsaldeon, bakarrik esatea, naiz eta batzordean abstenitu egin ginen, aldatuko dugu botoa eta aldeko botoa emango dugu, bai igoerari eta bai modifikazioara. Ondo, Jaione, Alderdi Sozialista, Ricardo. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Nosotros vamos a votar en contra. Vamos a votar en contra porque sí es cierto que hay una ley que nos obliga desde 2022, ya lo sabíamos, aunque ahora todos los ayuntamientos, todos, no solamente este, se han puesto las pilas y parece que no lo conocían, pero vamos a subir al final un 90%, casi el doble, en 3 años. Este año 30, el año que viene 30, otro año 30. El doble de la tasa. Consideramos que, a mí incluso se me ha llegado a decir que no somos de los que más suben la tasa. Urdieta sube un 40%, pero lo hace solamente en un año. Lezo un 50%, lo hace solamente en un año. Usurbil un 30%, Villabona un 40%, Donosti un 26,5%, Legazpi un 17% en un año, nosotros en 3 años hasta el 90%. Consideramos que esto es porque el sistema de recogida de residuos no nos gusta y tiene un coste excesivo. Y ese coste excesivo, pues ahora se demuestra
que lo tenemos que pagar los usuarios y se demuestra cuál es el coste que tiene. Entonces nosotros, por lo tanto, vamos a votar en contra. Ricardo, alderdi jeltzale, Andoni. Bai, bueno, nosotros en principio nos vamos a abstener y bueno, estamos a favor prácticamente de todas las propuestas, pero hay una que no apoyamos y otra que tenemos dudas, ¿no? Tenemos dudas en la eliminación que se ha hecho de la bonificación del 95% a obras declaradas de especial interés o utilidad municipal. Pensamos que igual si lo hubiéramos dado, que seguro que se han dado 1000 vueltas, se ha tomado esta decisión después de pensar, pero creemos, no tenemos muy claro si ha sido la decisión más adecuada, ¿no? Nosotros estudiaremos la posibilidad de proponer, en el momento que trabajemos la ordenanza reguladora del cambio de uso de locales en viviendas, que las construcciones privadas de viviendas protegidas tengan alguna ayuda o subvención para reducir el canon por aprovechamiento urbanístico, ¿no? Y, bueno, como ya dijimos en la comisión, estamos en contra de la creación de la nueva tasa para las actividades específicas organizadas para los mayores. Siendo conscientes que el Ayuntamiento organiza actividades gratuitas para los mayores y sabiendo que hay actividades destinadas al acompañamiento de las personas mayores y así paliar la situación de soledad, entendemos que de la misma forma que se subvencionan infinidad de actividades de otros grupos, asociaciones y colectivos, entendemos que los mayores deberían poder socializar entre ellos todo lo posible, sin que el dinero sea un impedimento y no pagar ninguna nueva tasa. La tasa que se propone puede parecer que no es elevada, la verdad es que no es mucho dinero, pero las personas con las pensiones más bajas puede que no puedan participar en alguna de ellas. Queremos recordar que propusimos que en todo caso se cobrara la tasa a las pensiones más elevadas, pero no hubo acuerdo. Por eso nosotros nos vamos a abstener. Eskerrik asko, Andoni. Gobernu taldean izenean ikartuko titza. Azken honi aipatzeko edo esateagatik egia da, tasa berri bat sorte dugula simbolikoa dana, 4 euroko tasa simbolikoa dana adinekoei zuzendutako ekintza bereziak egiten balin badira edo aplikatzeko. Esan horrek ez dula inondik inoa aldatuko gaur egun arte egindan guztia. Gaur egun arte ez dalako tasarik aplikatu, eta gaur egun martxan dazkagun zerbitzu eta ekintza guzti modu doakoan egita aurreikusten dalako. Bazpare sortu dugu tasa hau bai teknikoki ere baloratzen zalako interesantea dela olako formula simboliko bat ere jartzea hainbat ekintza berezi edo dianerako. Eta horregatik egin dugu. Argi dago diru arazoak dituztenek ezin dutela nolabait ere, batzordean ere aipatu zalako ez, nolabait ere diru ezak neurri honek egingo lukela bakardadean egotea, uste, udal honek martxan dazkan programak bastante abarkatzen dutela bakardadearen egoera, gehiago ere egin behar dutela, baina tas honek ez dula inondik inoa eraginik izango, horregatik gobernu taldeak ere martxan jartzen du ez. Eta gero alderdi sozialistari komentatu batzordean ere aipatu nuen ez, kontra bozkatzarena egia 2022tik datorla tasa, batzordean ere aipatu zen, aurretik neurriak hartu zitezkela, baina kuriosoa da alderdi sozialistak inongo proposamenik ez dula egin orain arte. Gehiago esangoet, 2023ko ordenantza fiskalen igoeren kontra bozkatu zuen, ez? Hau bada, Oierrek hasieran aipatu du, Europatik markatzen den lege bat bada, Europar legeak markatzen dutena da, hondakinen bilketa gastuek udalei 0 defizit suposatu behar digutela, eta horregatik udal guztik aiga bere realidadearen arabera aplikatzen. Zenbaki batzuk esan dituzu herri batzutakoak, nik beste batzuk dauzkat, ze batzuk ere progresiboa egingo dute. Neurri hau 3 urtetan igotzekoarena eta 2025erako igotzearena gobernu taldetik bai beste udal taldekin lan egiteko proposamena egintzan eta eginda. Pena izan da, hau batez ez ateralizatia eta zuek lanketa hortan parte ez hartzia, baina bai lanketa hau 3 urtetako adostasuna bai hartu da alderdi jeltzalea eta Elkarrekin Podemosekin. Eta gero, gastua zen inputatu ez, kezkatzen zaituzte atezateko bilketagatikan tasa garesteago izatea ez. Eta rekurrentea da ez, diskurs hori rekurrentea da, hori aipatzen dezue,
Esan behar duguna da, Europako lehen mailetan gaudela, bilketa sailkatuari dagokionez, eta hori dela indartu behar duguna. Eta benetan, kezkatzen bazaituzte tasak, eraiki dezuen, edo zuen alderdiek eraiki duten erraustegiaren kontra hitzen beharko zenutekela. Ze, hondakinen tasen portzentaia handi bat erraustegia ordaintzera doa. Eta zorionez, Hernaniko herriak erraustegia ez duera apenas erabili beharrik. 180ko bilketa sistema sailkatua daukalako. Eta Gipuzkoak bazeukan alternatiba bat. Bueno, zilegia da erraustegiaren alde egitea, baino tasetaz hitz egiten dugunean ere garbia izatea ere zilegia eta bidezkoa da, eta aipatu erraustegia edukitzak zer nolako gastu estruktural suposatzen dion udaloni. Ronda irikiko dugu berriz zerbait esateko balin bada, ez dait Elkarrekin Podemosek zerbait esan nahi duen, Alderdi Sozialistak bai? Bai, Ricardo. Bai, mi esker. Tenemos que subir la tasa un 90% en 3 años porque el sistema escogido por EH Bildu, por la izquierda abertzale, durante muchos años, hace que nuestro sistema de recogida sea más caro. Municipios cercanos, que además son de tamaño más o menos similar, por ejemplo, Lasarte, no tiene ese sistema de recogida, sube un 17% la tasa de residuos. Entonces, claro, dices que no hemos hecho ninguna propuesta, pero desde 2011, que es cuando se implantó, ya dijimos que este sistema era mucho más caro y que por lo tanto no estábamos de acuerdo. Alternativa, seguir con contenedores, apostar por diferentes contenedores. Un sistema mucho más sencillo, mucho más barato, con una tasa de reciclaje considerablemente buena. Justu adibidea jarri duzu eta nik beste herrietakoek aipatzen Lasarteren bilketa datuak usteret ez diala konparagarriak Hernanik dauzkanarekin. Hala ere, esan, legeak eramate gaitula hau erabakia hartu behar izatea, Alderdi Sozialistak ez duela proposamenek egin, berriz diot garbi hitzein dezagun, kontatu zazue erraustegia mantentzea zenbat kostatzen zaion herri honi. Eta erraustegiaren finantziazioa nola lotu zen. Eta hori bada lastre bat herri honentzat. Erraustegianen ereduak ez du bultzatzen gaikako bilketa sistema. Eta gure bilketa ereduak egiten gaitu Europan lehen mailetan egotea. Eta hortara animatu behar dugu jendia. Izan ere, zenbat eta gehiago gaikako bilketa tasa hobeak izan, ordun eta gastu gutxiago izango du udalonek. Eta ingurumenari egiten diogun ekarpena izan behar da kontutan. Hala ere, legeak tasez gain, legak ere beste hildo bat markatzen du, eta hemendik gonbidatzen zaituztet udaltalde guztiei elkarrekin lan egitea. Legak ere esaten du, hondakin gehien ekoizten dunak ordaindu behar du gehien. Bilketa sortzaren araberako tasak jarri behar ditugu. Gaur-gaurkoz ez dugu erabaki hori hartzen, baina legeak ere bideratzen du hortara. Eta herri hau hori egiteko prest dago. Sistema egoki bat daukalako hori egiteko. Ze arazo dute herri askok, eta udalen elkarteetatik arazo hori konstiente dira. Sistema horiekin, zuek aipatzen dezuen 5. kontenedoren sistemarekin, edo 4, edo 3, ezin da sortzaren araberako tasa sistema jarri. Eta tezatek ja aplikatu dezake. Europa mailako legeak ja bete ditzakegu. Eta esan bezala Hernani, Europa mailan lehen lerroan dago gaikako sistemari edo bilketari dagokenez. Hortaz, gonbidapena bada, adostu dugu 3 udal taldeen artean tasaren igoera bat legea betetzeko, gonbidatzen dituztet, datorren astetik aurrera has gaitezen lanean, daukagunarekin, dauzkagun datuekin zoriontzekoak dela benetan, legeak aipatzen duen beste hori, sortzaren araberako tasa lantzen. Gonbidapena mentza gobernu taldetik luzatzen dizuet, eta espero dut, honekin lanean hasi ahal izatea. Bozketara pasako ga. Bai, honekin 2025erako ordenantza fiskalen aldaketa proposamenaren aldeko botuak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu udaltaldeenak, kontrako botuak, Euskal Sozialistak udaltaldearena, eta abstentzioak
EAJ udaltaldearenak. Hortaz, ordenantza fiskalen aldaketa proposamena onartua geratzen da. Hurrengoa ere, honekin lotuta dijoan gai bat da, eta kasu honetan, tasa eta prezio publikon salbuespenei eta murrizketei buruzko ordenantzaren aldaketa izango litzake, eta hori Oierrek azalduko dugu. Bai, bueno, ordenantza honetan proposatzen dugun aldaketa, bueno, bi aldaketa dira proposatzen ditugunak, eta familia unitatearen atala gehitu da, adingabeen murrizketetan aplikagarri izan dadin, bai? Bueno, uste, taldei azaldu genizuen, teknikarien proposamena nondik zetorren, eta hori gehitzea da, bai? Bizikidetza unitatea tasa batzutarako aplikagarria izango da, eta familia unitatearena beste batzuetarako, adingabeak tartean daudenean, bai? Eta beste egokitzapena edo egiten dena da, balio katastalaren eguneraketa egitea, murrizketak aplikatzeko momentuan begiratzen den neurria darako, bai? Eskerrik asko, Oier, honen inguruan ez dakit zerbait aipatzeko, ronda ireki beharrik ez, zuzenean bozketara pasako ga. Bale, tasa eta prezio publikon salbuespena eta murrizketei buruzko ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak. Aho batez, onartzen da. Bosgarrena gaiarekin jarraitzen dugu, eta bosgarrena bilketa ordenantzaren aldaketa izango litzake, Oier? Bai, bilketa ordenantzan ere moldaketa txiki bat egin behar da, eta ordainketa atzeratzeko edo zatikatzeko zatikatzea ahalbidetzen duen kopurua 75 eurotara igotzean daka. Bai, orain arte hori baino txikiagoa zen tasa, bai? Bueno, edo muga, begiratzen hasteko zatikatzea edo atzeratzea, eta aurtendik aurrera 75 eurokoa izatea planteatzen dugu, bai? Honen inguruan ez dakit zerbait aipatzeko, ez? Zuzenean bozketara, bilketa ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak. Hau ere, aho batez, onartzen da. Jarraian, beste bat biru lau puntu dauzkagu udalaren antolakuntzarekin eta pertsonalarekin zerikusia dutenak, hemen aipatu, jarraian datozen lau puntu hauek badiala enpresa batzordearekin, hilabete luzez lanketan aritu garen gaiak eta bai udal gobernuak eta enpresa batzordeak adostasunak lortu ditugula. Horren inguruan batzordetik pasatzean eta gaur plenoak onartu behar ditu aplikatu ahal izateko eta puntuz puntu jungo gea eta lehenengoa urte sabatikoa urkok azalduko dugu. Kaixo, arratsalde on. Bueno, urte sabatikoa dakizuen bezala, hau da gai batea aspaldi mahai gainean genduna, enpresa batzordeak udaltaldeekin landu zuena, eta pixkat oinarritzen da, 5 urte lan egin eta 5 urteko, hurrengo urteko onura edukitzea lanik egin gabe. Gai bat nahiko korapilatxo izan dena oain arte, nik uste talde guztiekin landu dan gai bat izan dena, eta, oain erabaki duguna aurrera eramatea. Jakin nahi zuen, uste batzordean aurrekoan ere aipatu genitula azapen gehiago, edo... Eskerrik asko Urko, ronda irikeko dugu, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, bueno, tal y como dijimos en la comisión de la semana pasada, nos vamos a abstener en este tema. Por un lado, porque el informe del interventor no es positivo, sino que expresa su desacuerdo basándose en la justificación y razonabilidad del coste asumido por el ayuntamiento y la dificultad operativa de sustituir al funcionario. En tal informe indica que no tiene sentido que para que un funcionario pueda disfrutar de un año sabático sea el ayuntamiento quien tenga que asumir el coste añadido que supone la sustitución de ese puesto. Por otro lado, el informe del secretario no nos aporta la suficiente claridad legal. Entendemos que los funcionarios deben tener buenos sueldos y derechos laborales. Lo podemos aprobar como derecho, pero no con estas cantidades. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jaione. Ricardo.
Nosotros un poco por el mismo camino. Estamos de acuerdo en el espíritu de la norma y además nos gustaría que así fuera, pero luego es verdad que los números parece que no cuadran y no entendemos muy bien por qué. Y parece que el coste también, al final de los 5 años, el coste para el ayuntamiento es superior a que si estuvieran trabajando. Entonces es como, no acabamos de entender muy bien. Entonces también nos vamos a abstener. Eskerrik asko, Ricardo, EAJ Andoni. Bueno, nosotros hace un año trabajamos con un representante del comité de empresa este punto y le propusimos que, bueno, que a la vista del año sabático, en principio solo se recogía que pudiera ser, si se cogía la opción de 5 años el quinto año, si se cogía la opción de 3 años el tercero, y nosotros propusimos que se pudieran coger como festivo o año sabático el primero de los bloques. Parece ser que, bueno, que se entendió que era interesante y está recogido en la propuesta. Pero dicho esto, en principio no vamos a apoyar la propuesta porque no entendemos que un trabajador que solicita esta licencia, trabaja 2 años y 1 de fiesta, o trabaja 4 años y 1 de fiesta, cueste proporcionalmente más que un trabajador que no solicita la licencia. Y quiero mencionar que esta licencia surgió en el Departamento de Educación para paliar el estrés de los maestros, que luego se ha ido adoptando, parece ser, en otras administraciones, ¿no? Además, durante el periodo de 5 años de duración del permiso, y vamos a explicar un poco por qué tenemos dudas y por qué vamos a votar en contra, es que, por ejemplo, durante el periodo de 5 años de duración del permiso, el empleado o empleada percibirá el 84% de las retribuciones que le hubieran correspondido por el ejercicio de su jornada completa. Este 84% nadie ha sabido decirnos de dónde sale. Nadie sabe, ni el interventor, ni el representante de los trabajadores, ni nadie. Se ha puesto que el 84%, cuando le correspondería cobrar el 80%, un quinto del salario que cobraría en cuatro años, ¿no? Durante el periodo de 3 años de duración del permiso, el empleado o empleada se propone que perciba el 70% de las retribuciones que le pudieran corresponder por el desempeño de su jornada completa, cuando le debería corresponder cobrar el 66,7, un tercio de su salario. Si tenemos en cuenta los incrementos salariales anuales, en el caso de haber solicitado el paquete de 5 años, el interventor en su informe indica que el quinto año el ayuntamiento debería aportar el 28% del coste del trabajador. Con un ejemplo que hemos sacado, un técnico A2 sería alrededor de 16.000 euros, porque la reducción del salario de los 4 años que se trabajan solo se cubriría el 72% del coste real. En el informe del secretario se argumenta que establece que la diferencia entre el concepto de salario y otro tipo de percepciones de carácter social es como se podría cobrar esta diferencia porcentual, en el ejemplo que hemos puesto, estos 16.000 euros. Pero nosotros entendemos que el dinero que el trabajador cobra el año en el que no está trabajando es salario puro y duro, porque es salario que, aun habiéndolo trabajado, no lo ha cobrado y, por lo tanto, no se le puede dar en otro concepto, sino es el concepto salario que, en lugar de dárselo el primero, el segundo, el tercero y el cuarto año, se le da como salario el quinto. O sea, el ayuntamiento guarda parte de su salario y el concepto por el que se le da no creo que se le pueda dar por otro concepto. Y como tenemos tantas dudas y no lo vemos muy claro, vamos a votar en contra. Eskerrik asko, Andoni. Ez dakit langileen ordezkariak hartu ez, hitzik, ez. Bale, hemen aipatu koste gehigarri bat izan dezake udalarentzat, bai noski, langileen baldintzen hobekuntza guztiek dute koste gehigarri bat, ez? Eta ondoren datozen batzutan ikusiko dugu, ez? Lizentzia egunak handitzen baldin baditu, horrek ere koste bat badauka, eta bar.
Aipatzen danean, kontu hartzaileak bere txostean esaten duna, kontu hartzaileak esaten duna, ekonomikoki ze hartu behar dun, udala kontutan neurri hau indarrean jartzen baldin bada. Eta inungo momentuan ez du esaten, neurri horiek udal honen finantza egitura edo zalantzan jartzen dutenik. Beraz, eta esaten duna txosten honetan, neurri honen legalidadea edo salarioa ote dan edo retribuzioa dan edo hori idazkariari dagokiola esatea, eta Andonik esan du bezala, idazkariak aipatu du, bere interpretazio juridikoaren arabera, ez dala salario bat, baizik eta gratifikazio bat edo dala. Igual hiztegi tekniko batean edo, ez dut esaten ondo, naiz ondo esaten nahi, baina gutxi gora bera olako zerbait. Beraz, txosten guztik aldekoak dira. Zalantzak sortu itzazken neurriak, edo posible da ez egotea, baina ez da Hernaniko udalakin edo Hernaniko enpresa komiteak inventatu duen ezer. Esan bezala, baldintza hauek bere horretan hezkuntza sailak urteak daramatza martxan, bere legalidade guztia eta ziurtagiri guztiekin martxan jarrita, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere martxan dauka bere txosten legalidadea ziurtatzen duten txosten guztiekin. Horiek, ez nuke esango, zalantzagarri egiten dutenek neurri hau, gainera gure idazkariak ere, bere aldeko txostena edo egiten duna, legalidadea ziurtatuz. Hortaz hau bada, esan bezala, urte luzez enpresa komitearekin lanean aritu gehan neurri bat, buelta asko emantzezkiona, usten deguna udalangileentzako ona izan daitezkela, hezkuntzako langileek izan dezaketen estresa udalangileek ere izan dezaketelako, ziurrenik maila desberdinetan, baina kontuan hartu behar dugu udalangileak zerbitzu desberdin askotan egiten dutela lana, eta lan postuen ezaugarriak oso desberdinak diala, eta iruditzen zaigu, neurri hauek langileak motiba ditzakela, eta azken batean erakundearentzat eta Hernaniko udalarentzat ona izan daitekela. Hortaz, horregatik hartzen da erabakia, adostasunez enpresa batzordeekin eta horregatik dakarkigu. Bai. Bozkatzera pasako da, bai. Bai, irikiko dugu garren ronda, beste hitzik ez balin badago, Andoni. Bai. Bueno, nosotros queremos dejar claro que no estamos, no nos parece mal la propuesta, sino que queremos insistir en que tenemos dudas. O sea, de hecho, trabajamos con el representante del comité de empresa porque queríamos darle forma y queríamos participar en esta propuesta, ¿no? Pero insistimos, o sea, tenemos dudas y, bueno, si las aclaramos más adelante o cuando podamos aclararlo, no estamos en contra en sí de la propuesta. Ados, bozkatzera pasako da, bai. Urte sabatikoaren arautegiaren aldeko botuak, Bildu udal taldearenak, kontrako botuak, eta abstentziak, Elkarrekin Podemos eta Euskal Sozialistak udal taldeenak. Hortaz, urte sabatikoaren arautegia onartua geratzen da. Jarraian, udalangileen lizentzia kudeatzeko irizpideak onartzearen arautegia dakarkigu, Urko, hau ere? Bai, gai hau ere enpresa batzordearekin landutako gai bada. Bere momentuan nahasmena antolakuntza eta pertsonal sailean nahasmena sortzen zuen puntu bat zen. Araudi ezberdinak jasotzen ditulako, bai udalitzetik eta bai trebepetik, eta trebepek nunbait ere araudiak ere aurreatuagoa zazkan eta onartuak, eta hor konfusioa sortzen zituen, eta lanketa horretan enpresa batzordearekin zenbait puntu landu genitun, eta horien artean ere hobekuntza batzuk ere proposatu zituzten, eta horiek ere txertatzen saiatu geha. Hola, zea garrantzi gehiago igualo ikus daitezkena igual egun kopurutan aldaketa gutxi batzuk eta izan diala, onerako, eta bestetik ere loturograma edo binkulogramaren hitza ere edo jatorria dela pixkat ere langileari aukera ematea norberak izendatzea gertuko dituen pertsonak edo eta txertatzea zerrenda hauetan eta maila ezberdinetan, bai heriotzagatik eta bai gaixotasunagatik. Eta hola jo. Honen inguruan ezagik zerbait aipatzeko badaon, bozkatzera, beraz zuzenean. Udal langileen lizentzia kudeatzeko irizpideen aldeko botuak,
Hau batez onartuta. Langileen gaiekin jarraitzen dugu, langileek formakuntza saiotan parte hartzeko jarraitu beharreko araudia, Urko? Bai, puntu honetan ere, lanketa sakona intzan enpresa batzordearekin, non hainbat utxune ikustezian formakuntza saioetan, eta bai, antolatze aldera ere ez, eta aurrikusten diana urtero ez, prestakuntza planoa bat onartzeko taula, antolakuntza eta pertsonal saietikan, hainbat proposamen eta lanketa egintzan, enpresa batzordearekin nola baitere arautzeko ikastaroa eta formakuntza saio horietan nola parte hartu. Berriz diot, hainbat puntutan utxunea ikuste genuen udalean eta horiek pixkat bideratu nahi izan ditugu. Nahiko lanketa sakona eta luze izan du ere, enpresa batzordearekin, eta alkar ulertu dugu puntu guztietan, eta hori da aurrera ekarri eguna, eta zuei proposatu dizuguna, pixkat ere, ikustezatea, zuek ere zuen proposamenak, eta proposamena edo zuen ikuspuntua edo jasotzeko, edo onartzeko, edo... Ados, Peitonen inguruan zerbait aipatzeko, bozketara zuzenean. Udalangileek formakuntza saiotan parte hartzeko jarraitu beharreko araudiaren aldeko botuak. Hau batez, onartzen da. Eta pertsonalei dagokion azken gaira, kasu honetan, udaltzaingo kidegoan sartzeko hautaketa prozesuetako derrigorrezko prestakuntza ikastaroetara joateko araudiaren onarpena edo litzake, Urko? Bai, kasu honetan ere berdina, esan daiteke. Utxunea bat zegoen udaletxean, non udaltzainak derrigortuak dauden formakuntza saio batzutan parte hartzera, eta horre hainbat eskaintza jasotzen dira bai arkautetikan, eta pixkaterea txikitze aldera eta errestasuna emate aldera langile horiei, pixkaterea arautu nahi izan dugu udaltzainen formakuntza hauek. Eta pixkat hori da jaso duguna. Honen inguruan zerbait? Ados. Udaltzaingoko kidegoan sartzeko hautaketa prozesuetako derrigorrezko prestakuntza ikastararen araudiaren aldeko botuak. Hau ere, hau batez. Nik aprobetxatu nahiko nuke enpresa batzordeari eskerrak emateko, ordezkari bat hemen dago, ordu asko izan dialako bai bileretan, baina bai batez ere zuek arautegi hauek guztiak proposatzen eta txukuntzen hartutako lanetan. Ez bakarrik udal langileen hobekuntzak bilatuz edo eskatuz, baizik eta arautegiak txukuntzeko ere, honek denako hobeto funtziona dezan, beraz, eskerrik asko eta jarraituko dugu. Arautegiak txukuntzen eta hobekuntzak lantzen. 10. gaira egingo dugu salto, kasu honetan Urume ikastolarekin zuzeneko diru laguntza hitzarmena onartzeko proposamena litzateke eta Asierrek azalduko dugu. Batzordean azaldu bezala, Urume ikastolak aurreko kursua bukatzeakin batera proposamen bat egin zigun, lehen hezkuntzako ikasle naturara eta euskarara hurbiltzeko, gaitasun horiek lantzeko kurrikulum proiektu bat, eta egitasmo begi honez ikusi genuen, euskara eta natura arrakalari aurre eginez, eta hitzarmen hori aurkeztu genuen bezala, gaurko honetan onartzea eskatzen dugu, eta horrek hitzarmen hori onartzeak udal aurrekontuetan, diru laguntzetan, eukiko duen aldaketatxoa ere onartzea gaurko honetan. Honen inguruan, zerbait esateko, Urume ikastolarekin zuzeneko diru laguntza onartzearen aldeko botuak? Batez, onartzen da. Eta 11. gaira egingo dugu salto, Erraniko udaleko etxezetxeko laguntza zerbitzuko kontratuaren luzapena. Hemen aipatu etxezetxeko zerbitzuaren kontratua 2023ko urtarrilaren batean sartu zala indarrean, 2022ko azaroko osoko bilkuran erabaki zen aurrerantz soziedad kooperatibarekin egitea, urtebetekoa eta beste 3 urtez luzagarria. 2 urtez eginda, orduan proposatzen dena da, beste urtebetez luzatzea, eta indarraldia izango litzateke 2025ko urtarrilaren batetik 2025ko abenduaren 31. Honen inguruan zerbait?
Elkarrekin Podemos, Jaione. Bueno, una vez más, nuestro grupo político ha votado y votará en contra de esta ampliación por filosofía y por principio. No estamos de acuerdo que este servicio, que en su día fue municipal y que la propia Izquierda Abertzale privatizó, continúe en manos privadas. Estas mismas palabras las dijimos en el pleno de noviembre del 2023, a las que la primera teniente de alcalde en ese momento, Itxaso Lecuona, respondió que H. Bildu está de acuerdo con este objetivo y que estaban abiertos a que este año no tuviésemos esta misma conversación. Pues bien, ha pasado un año y se vuelve a renovar un servicio esencial y feminizado que está en manos de una empresa privada. No solo hace falta estar de acuerdo, sino que es actuar y hacer posible la remunicipalización. Y eso solo está en vuestra voluntad política, a la que responderemos con todo nuestro apoyo. En alusioengatik, Itxaso. Bueno, gero arloa berez nerea ezten arren, aipatzea esan genizuela, urte betera elkarrizketa hau ez eukitzearen arrazoia zela urte bete genuela aulantzeko, eta gogoratzea guk jarraitzen dugula gutxienez hilabetean behin, zaintza mailan biltzen, zaintza mailan eta zaintza herri honen zaintza estrategian ekintzetako bat dela, eta irekita dagoela zaintza maila edozein proposamen eta lanketetara. Bai, nik pixkatistagatik ere hildo horretatik ez aipatu duzu esperemos no tener esta misma conversación, nik espero konuke konversazioaren bat izatea gai honen inguruan. Ez dago proposamenik Elkarrekin Podemosen aldetik. Gu sindikatuekin elkartzen gaur bertan sindikatuekin egin dugu bilera. Zaintza mailan parte hartzen dugu zaintza estrategia hitz egiteko nun gai hau ere lantzen dan. Langile, etxez-etxeko langileen komitarekin Hernaniko udalak badu harremana. Langile komite horrekin adostu dira edo negoziatu izan dira sindikatuekin hobekuntzak. Legegintzaldi desberdinetan hobekuntza handiak izan dira. Orduan, eta horietan guztietan etzeat egon, eta pena bada. Zer seguraski aportatzeko asko izan dezakezue, landu ezkero gaiak. Bai. Orduan, hitzak bakarrik ez, guk hitzez esaten dugu, neurri honen alde gaude, zerbitzuen remunicipalizazioan alde gaude, eta esaten dugu, apostu egiten dugula eta pausak emango ditugula. Eta jakin badakizue, gaur gaurkoz legalki ez diala posible pausoiek ematea. Kontrakorik ez diguzuelako erakutsi ere egin. Bai, ez diguzu erakutsi, bileran zai gaudelako oraindik. Hitzez haratago, ekintzak ere badaude udal gobernu honen partetik. Ikusi dezakezue traiektoria, etxez-etxeko langileen traiektorian hobekuntza zen izan daitekeen. Zen izan dan. Igual ez dezu ezagutu ere egiten. Ez dituzulako landu ere egin eta begitatu ere egin. Hortaz gu jarraitzen dugu esaten. Zerbitzua ematen jarraitu behar dugu. Gaur gaurkoz ezin da remunicipalizatu eta horregatik berritu behar dugu. Baina ari gara lanean. Ari gara lanean langileak lehenesten eta langileen egoerak hobetzen. Eta espero dut zuek ere proposamen zehatzekin noizbait gurekin biltzea eta elkarrekin zerbait lantzea. Bai, Jaione. Bai, bakarrik esatea que no hemos sido tampoco invitadas a esas mesas de la Zaintza. No hemos sido invitadas tampoco a hablar cuando os juntáis con el comité o con... Entonces tampoco desconocemos la trayectoria que está haciendo el ayuntamiento porque no tenemos información. Pero estamos abiertas a juntarnos y a que nos informéis los pasos que se están dando y que en adelante podamos hacer propuestas concretas. Esaten dezuna ez da egia, Jaione. Zaintza mailan ez dezue parte hartzen, zuek erabaki dezuelako Hernani Burujabeko proiektuetan parte ez hartzea, edo foretan parte ez hartzea. Eta alderdiekin izan dagoko errondetan aipatu zaizue. Eta zuek erabaki dezue parte ez hartzea. Ze irekiak daude, eta hori, zehazki H. Bildu taldeak Elkarrekin Podemosekin bai alderdi sozialistarekin eta EAJarekin egindako bileretan aipatu izan du, eta alderdi bakoitzak bere posizioa aipatu izan du Hernani Burujaberen inguruan. Eta gogoratuko dizut, 2023ko irailean, legegintzaldi hasieran egindako erronda hortan, Hernani Burujabez aritu ginela hitz egiten. Eta EH Bildu taldeak Elkarrekin Podemosi esan ziola. Goazen elkarrekin lan egita honen inguruan. Urte bete, zai gaude. Honekin, bozkatzera pasako ga. Hernaniko udaleko etxez-etxeko laguntza zerbitzuko kontratuaren luzapenaren aldeko botuak,
EH Bildu udaltaldea, EAJ udaltaldea eta Euskal Sozialistak udaltaldearenak, kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udaltaldenak, beraz luzapena onartua gelditzen da. Honekin azkeneko puntura pasako gea, eskari eta galderetara, ez dakit badagoen eskaera eta galderarik, udaltalden partetik ez, herritarren partetik bai, mikrofonoa pasatzeko eskatuko nuke eta zurea da hitza. Bestetan ez dugu gola egin, baina arautegiak hala eskatzen du, mesedez esan zeintzen. Bai. Bai, kaixo arratsaldeon. Xabier Etxerria naiz eta hainbat galdera bota nahi ditut, ez dakit danak segidan edo banan erantzun eta bai. Bueno, hala ere, zer baino lehen, gaurko deialdia gaur argitaratu da web orrian, eskertuko nuke gutxienez bezperatik 24 ordu lehenagotik edo izatea. Eta bestetik izenburuak ez, baina gero segidan dio osoko bilkura berezia dela gaurkoa, ez dakit, nik uste dut ez dela, ez? Bale. Gaurkoa ohikoa da, ohiko deialdia da. Bai, baina, bueno, horrela dio deialdiak. Akatxo da. Bueno, galderak eta Urbieta kalean, 7, 8, 6 atarietan, hainbat borobile erdi handi jarri ziran, bere garailean, eta San Juanetarako mugitu egin ziran, holtza jarri eta festetarako leku gehiago izate aldera. Batzuk itzuli dira, 5 lehen zeuden lekura, 2 ez. 2 horiek zergatik ez dira mugituko dira edo zer egiteko asmoa dago. Bueno, argitze aldera, nik entzeko eskatuko nuke, ze orain traban espaloietik pasabidea ekidituen dute edo traban daudelako. Beste galdera bat edo beste kontu bat. Irikitzen ari dira negozio berriek, ia denek gaztelania hutsez jartzen dute ordutegia eta bar eta bar. Udalak, euskara zerbitzuak badu harremanik negozio horiekin, eskaintzen zaile euskara zerbitzua, ez dakit nola esan. Ze, hor, erabat gaztelaniaz jartzen dituzte ordutegiak, oharrak eta lanalakoak. Eta, ari nahi hemen kaskoan, 6, 7, 8 negozio hori buruz adibidez, eta bar. Beste kontu bat, kalea garbitzeko makinak, aurreko hilabetean kasu, abuztuan hain zuzen, 2 egunez gutxienez, goizeko 6:30 kalean zebiltzan. Derrigorrezkoa da, edo beharrezkoa da, goizeko 6:30 kale garbitzeko makinak martxan egotea, bizilagunen atsedena mantendu ahal izateko. Laugarren kontu bat, zertan da Alde Zaharreko hirigintza plan berria? Apirilean aurkezpen bat egin zen, epe batzuk, publiko egingo zela, agian luzatzen ari da, ez bai zertan da, besterik gabe. Eta azkenekoa, Alde Zaharrean, atari batean zehazki, ate berria bat jartzeko, arkitektoak eskatu edo adierazi zigu baldintza bakarra zen, egurrezkoa izatea. Alde Zaharra izanik, eta bar, era berean beste negozio batzuei. Hemen plazan udalak turismo bulegoa edo plazara gunea iriki du. Zergatik ez da egurrezkoa. Eta hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Gai batzuk oso teknikoak dira eta gaur erantzuteko modun ez gaude, esan bezala teknikoak dialako. Adibidez, Alde Zaharreko plan bereziaren Ainara, bai? Kaixo, Xabi, Alde Zaharreko plan berrian esan zein moduen aurkeztu zen, baina beste tramite batzuk gelditzen die, 2 bereziki, bat berdintasun plana eta bestea ingurumen plana. Berdintasun plana eta bestea ingurumen plana. Horre bisek ja tramitean da, eta hori da lantzen gabizena, hau kanpo enpresa batek eitzen dabile berdintasun planana eta ingurumen planana hemen udalan bertan, eta tramite hauek amaitzen dizenean, honekin ja ekitzeko bidean egongo ginen ja, baina horrek derrigorrezkoak die, eta hori da, eskatzen dozkuna legeak. Gero esan bezala, batzuk teknikoak dira, Urbieta kalekoa zergatik ez da mugitu ez dakigu, ez dakit Urko erantzuteko moduan zen, edo Urko? Bai, muitzekoa dira, Etzan hain teknikoa hori.
Negozioak espainolez dituztela oharrak zoritxarrez, eta bat egiten dezure kezkarekin. Zoritxarrez ez dago legerik, eta hori bat balorazio politikoa da, negozioi behartzen dienik euskaraz ere jartza. Badaude laguntzak, udala kontaktuan jartzen da beraiekin, baina azkenean lokal pribatuak izanik, jabe bakoitza libre da hizkuntzari dagokionez nahi duen erabaki hartzeko hori bai. Kale publikoaren edo espazio publikoaren erabilera egiten baldin badu, ordenantza berriak zehazten du gutxienez euskaraz egon behar dula, bai edo bai, eta kasu beste hizkuntzaren batean ere, baina beti bai edo bai euskaraz egon behar du. Hor, arautu daiteke espazio publikoaren erabilera delako. Esandakoa, espazio pribatuarena ezin dugu. Ez dagoelako legerik hori egiten dunik, baina bai udala jartzen da harremanetan, bai. Eta ero kalea garbitzaren aseiterritan egia da aldezarrekoek bemainagoetan aipatutako kontua badala, beharrezkoa da, hori itzein deteken kontu bat da, berandu gazte baldin bada, eguerdirako ez du denborik ematen garbitzeko. Eta hori ere, nolabait ere, balantzan edo jarri beharrekoa da. Bai? Eta horrekin ikustet, erantzun ditzakegunak erantzun da. Bai? Honekin, bai, Urko, barkatu. Bai, aldi berean hasteko, hortaz aparte ere kontutan hartu behar dena da, ere martxan badialaia laizte bi barredora berri izango ditugula, horrek ekartzen hobekuntzarekin eta soinua murriztearekin, eta baita ere, martxan dela ere, hainbat makinariare bai, soinua murriztuko dutenak. Bale, listo, erantzun da. Honekin bukaera emango iraileko plenoari, eskerrik asko eta datorren hilabete arte.